Herrian non gauza batzuk artean etzeukaten izenik. Gabriel García Márquezen Macondon bezala. El mundo era tan reciente que muchas cosas carecían de nombre y para mencionarlas había que señalarlas con el dedo. Euskaltegia hitza esate baterako. Quintanaren euskal hiztegi modernoan ez da agertzen. Eta 1977an agertu zen, argitaratu zen hiztegia. Ez dakit Imanol Berriatuak, Quintanak edo biek batera asmatu zuten izena. Gu akademia ginen, baina akademiek egiten ez zituzten gauzak egiten genituen. Asteburu oporretan baserritara joaten ginen ikasleekin, mintzaldiak antolatzen genituen, kantaldiak. Ez gara sekula akademia huts izan. Bot banda 1977an hasi omen zen biltzen. 1978an 2 alde plazaratu zituen. 1978an 3 eta 1978an 2, 1989an 3 eta 80an 1. Gogoratzen dut aldizkariaren aurkezpen bat Bilboko Instituto Zentralean, Bertendonan. Instituto femeninoa zela uste dut. Han nengoen ni gazte eta berde. Nire semeak orain daukan adina neukan. Bandako partaideak mozorrotuta atera ziren. Katxondeoa zen nagusi. Banda sakabanatu egin zen eta bakoitzak bere bideari ekin zion. Euskaltzaindiak ere bere bidea egin zuen. Halako batean, Ribera kalea utzi eta Arbietora joan zen, diputazio atzean. Eta han egon zen ez dakitzen bat urte. Villa Santeren atzetik Aritxela retorri zen. Euskaltzainak hiltzen ziren eta haien lekua beste euskaltzain batzuk okupatzen zituzten. Gu irakasle kooperatiba bihurtu ginen eta lokal hobeak erosi genituen beti ere Korreo kalean. Akademia kontzeptutik iesi, mila proiektu alternatibotan murgildu ginen. Batalla horietatik guztietatik proiektu bat aterako zen aurrera, Bilbo Zarra Forum Kulturgunea. 80 beste aldizkari literario bat sortzen da Atxagaren inguruan. Gartziarena. Zenbaki asko argitaratu zituzten, baina fenomenoa zen bilbotarra izan ez du hartaz hitz egitea merezi. Ez dakiz zein urtetan Euskaltzaindia Bilboko plaza berrira etorri zen, hotz gure ondora, eta arrezkero elkarren ondoan bizi gara bertatik bertara daude. Gure arteko harremanak asko ugaritu ziren, ona etorri zirenean. Lokal hau arrazoi importante bat izan zen horretarako. Bilbo Zarra Forum 50 ekitaldira heldu da, Atxagak inauguratu zuen eta 10 urtean 4 aldiz etorri da islari. Oso gutxitan, gure ustez, kalabaza mordo bat eman digu. Gugatik urtero etorriko zen. 2005-2006an aldaketa garrantzitsua gertatu ziren Euskaltzaindian. Andres Urrutia izendatu zuten Euskaltzain buru eta Atxaga Euskaltzain. Erlea gero eta gertuago zegoen. Bilbo Zarrak berriz, 2008an ekimen garrantzitsu bat abiarazi zuen, klasikoen irakurraldi etenik gabea. Dagoeneko irakurriak ditugu Azularren gero, Mogelen Perua Barka eta Miranderen Haur Besoetakoa. Zein ote urrengoa? 1976-17 ikasturtea. Franco hil ondoko lehen ikasturtea. Aspaldi artean gazte eta berde ginero. Etortzeatik gali, zer ginei, eta zer gehiago, programan jarri nun 3 barrera. Baina ez dut nahi maratoi bat antolatzen gabitzareko fama hartu. Orduan, oraingoan utzingo ditugu galderak, izango etorriko dira saio berriak eta horrengo saioan 6 galdera izango dira. Eta hor notan lakontek. Beraz, eskerrik asko dago.